Euskal Herriko beste herri askotan bezala, Lasarte Orian ere egin du berriak kanpaina. Kasu honetan, erosi Lasarte Orian berriaren eskutik izan da kanpainaren leloa eta herritar askok hartu dute parte. Gaur da, eguna egokia, ezautzeko nork irazi duen. Bi sari daude, bata da, denda horietan, kanpaina parte hartu dendatan erosi duten herritarren arte ningo duen zozketa, eta bestea, kanpainan parte urten dendetako nagusien edo dendetako zozketa. Kutxa honetan daude parte hartu herritarrak. Egingo dugu, jakin dezagun gaur, nork irazi duen. 1.000 euroko erosketak egiteko eskubidea eta aukera, saria Lasarteko denda horietan, kanpaina parte urten dendatan. Zurine Lebrero Bilalba izan da irabaztea. Zurine Lebrero Bilalba, jarriko gara zurekin herrementan sariaren berri emateko, eta jakin dezagun orain, kanpainan parte hartu duten dendatan, denden arten, nork izango duen saria, eta sari hori izango da, berrian, 1.000 euroko publizitatea jartzeko eskubidea. Trumoi Taberna. Beraz, Trumoi Tabernak irabazi du dendarien artean, eta izango du 1.000 euroko publizitatea iragarkia jartzeko eskubidea, eta aukera, saria, berria unkarian, eta herritarren artean, 1.000 euroko erosketak ituko aukera Lasarteko dendatan, Zurine Lebrero Bilalba. Zorena denei eta sei ezagun aurrera.